Malerrekako haur eta gaztetxoendako 9. ipuin eta bertso paper lehiaketako sariak banatu ziren asteazkenean, apirilaren 23an, Doneztebeko eskolan. 8 eta 12 urte arteko gaztetxoen artean, euskaraz idazteko ohitura sortu edo areagotzea eta bertsolaritzarako zaletasuna bultzatzea da Malerrekako euskara zerbitzuaren helburua. Askin finkatua dagoen egitasmo honek 9. urtea bete du. Aurtengo parteatzeari dagokionez 55 ipuin eta 51 bertso paper jaso dituzte. Parte hartzaileak orotara 96 izan direlarik. Sariak emateko beste txikia ospatu zuten asteazkenean apirilaren 23an, Doneztebeko eskolan parte hartzaile guztiendako. Baita hurbildu ziren gurasoendako, berendua eta txokolatea eskainiz. Parte hartzaile guztiek opari bana ere jaso zuten. Ipuin lehiaketan 8 eta 10 urteko ikaslek aurkeztutako 34 lanen artean, lehenbiziko saria Doneztebeko eskolan lehen hezkuntzako 3. mailan ari den Lorena Juanenaren Jirafa txikia ipuinarentzat izan zen. Eta 2. saria ikastetxe berean 4. mailan ari den Alazne Erasunen Kale katua idazlanarentzat. 10 eta 12 urte artekoei zuzendutako ipuin lehiaketan 21 idazlan aurkeztu ziren. Eta hoien artean, Doneztebeko eskolan 5. mailan ikasten ari den Jon Aldaberen txokolatezko zelaia ipuinak eskuratu zuen lehen saria. Eta Narbarteko eskolan 6. mailan ari den Uxua Mutuberriaren Lagun gaiztoak ipuinak 2. Berso paper lehiaketan 10 eta 12 urte arteko ikasle bakarrik parte hartu dute. Eta guztira 51 bertso paper aurkeztu dira. Ipuinetan bezalaxe, bertso paperetan ere, Doneztebeko eskolako Jon Aldabek eskuratu du lehen saria. Eskolako klaseak gaiarekin egindako bertso sortarekin. 2. saria Doneztebeko eskolan 6. maila ikasten duen Olatz Baleztenak eskuratu zuen, udaberriaren etorrera bertso sortarekin.